erakunde bakoitzak pentsatu behar duela zergatik tan importantea berarentzat, lehenik eta behin empatiarengatik, badaudelako pertsonak euskaraz egin nahi dutenak, eta bigarrenik agian ausartzen ez direnak, eta orduan beraiei aukera ematea euskara erabiltzeko importantea da, eta gero bestetik horrek sortzen duelako erakundearen irudi bat abegikorra dela, erantzukizunez jokatzen duela, kontuan hartzen ditula erabiltzaileak, aztertzen duela zeintzuk diren eta ze behar dituzten, zer nahi duten. Kolako gauzak kudeatzen dituen erakunde bat, esan nahi du beste gauza asko ondo egiten dituela. Honek, hau, txikikeri bat ondo kudeatzen ez duenak, segurazki beste gauza asko eskingo. Argi dago helburu nagusia erabilera izan behar duela, eta erabilera hori lortzeko behar duzu gaitasun maila bat, baina horrek ez du izan nahi mundu guztiak euskara jakin behar duenik, motivazio bat erabiltzeko, eta arau batzuk edo neurri batean irizpide batzuk edukitzea nola egingo duzun funtzionamendu hori. Nire ustez zerbitzuak ematen dituen erakunde batentzat importantea da identifikatzea erabiltzaileak hizkuntzatan aritu nahi duen. Egunerokoa baldin bada, ja badaki, bestela lehenengo hitza euskaraz eta bigarrena euskaraz eginda. Gero, gaitasun aldetik hori ahalbidetzea euskara erabiltzea, ez dakitenak ere neurri batean minimo batzuk ere ikastea, gauza asko esan daitezke euskaraz, euskara gehiagik jakin gabe ere. Eta bereziki, igual, inkluso ez dakitenek ulermena aktibatuz, gauza asko uler daitezke modu erlajatu batean, testuinguru egoki bat sortzen balen badu erakundean. Nik uste dut gaur egun holako gai batean ezer ez egitea ez dela egokia eta ez dela bidezkoa, eta errea sareko erakundeok daukazuen filosofiarekin iruditzen zait bat datorrela zerbait egitea, baina egia da baliabideak ere mugatuak direla, denbora mugatua da, ahalegin bat eskatzen dut, orduan 100% lortzea ere zaila da, orduan nik uste dut oreka bat aurkitu behar dela, daukagu behar edo necesidade edo erabiltzaileen gandik datorkigun hori, eta ditugun baliabideen artean oreka hori topatu, pausotxoak ematen juteko pausoz paso joan, beti ere saiatu atzera ezinak egiten pauso horiek lortutako hori ez galtzen.